Sekulako garaipena, baina sufrimendu handiz lortutako garaipena. Bai, genekien partidu zaila izango zela, ezta? Ze, Logroño beko postuetan dago eta entrenatzaile berriarekin, ez genekin oso ondo nola jokatuko zuen, baina, azkenean 3 puntuak etxean gelditu dira eta, pozik. Izan ere, abantaila dotorea lortu duzue hasierako minutuetan, baina bapatean usatu, eurak ere berdinketa, irunako berdinketa lortu, eta hor, bazirudien partida goitik bera erotuta zegoela. Bai, oso ondo hasi gara, zuek esan duzun bezala, ez? Lehenengo minutuan sartu dugu, eta gero bigarrena etorri da, baina gero bigarren zatian hori berdinketa lortu dute haiek, eta gero azkenean 81. Minutuan, hirugarren gola sartu dugu, eta oso pozik. Mirari golen egilea zuzaitugu azkeneko minutuetan edo partidak, ez duen irtenbiderik ez daukanean, hortxe agertzen da beti. Hane azkona, golatxua sartzeko. Hori da sortea, ez da? Hor baloia gelditu da arean eta niri egokitu zait hor egotea, sortea izan dut hor egoteko eta pozik golagatik, baina batez ere garaipenagatik. Eta ze garrantzitsua zuretzako pertsonalki, denboraldi hasiera batean zaila zen zuretzako salto handiko denboraldia, baina ari zara erantzuten, Josebaren aginduei erantzuten, nola eta gainera golak lortuta. Bai, ez, bigarren mailatik lehenengo mailara alde handia dago, eta pixkanaka, aldean sartzen joaten zara, eta gol hauekin animo gehiago dituzu lanean jarraitzeko eta egunero hobetzeko.